ba, gure ikastetxea, Kurtzebarri Institutoa Atxabaltan kokatzen da. Atxabalta 7.000 biztanle inguru dituen herri bada, Debagoieneko bailaran kokatu da gaude, eta gure ikastetxeko ikasleak datoz bai Gatzagatik, Eskoriatzatik eta Atxabaltatik bertatik. Bai? Ba, gure ikastetxeak 4 lerro ditu lehenengo mailan, beste 4 bigarren mailan eta 3 eta 4garren mailetan 3 lerro ditu. 260 ikasle ditugu eta ikasle gehiengoak bukatzean gure etapa Arrasateko Institutora joaten da. Ikasleak dira gure erronkarik nagusiena eta gure helburu nagusiena. Beraz, ikasle kompetenteak lortu nahi ditugu eta horretan gaude. Ikastetxea hainbat proiektutan sartuta dago, batzuk sartu berri, baina badira beste hainbat proiektutan ja badaramatzagula hainbat urtetan lanean. Agenda eta bat da hoietako bat. Aurten berriztu egin dugu jasangarritasun agirixa. Eta hor ja badaramatzagu 15 bat urte lanean ingurumenaren alde. Aspaldi HNP proiektuan lanean ari gara eta lan hori aurrera eramateko beti egonda taldetxo bat ikastetxean, proiektu horren helburuak bultzatzeko eta klaustro osari laguntza emateko eta ikasleriari ere noski. Horrela lan horretan aurreko ikasturtean hizkuntza proiektua egin zen taldetxe horretan eta gero klaustro osoak onartu zuen. Eta hizkuntza proiektu hori egiten ari ginenean be konturatu ginen bazegoela esparru bat hasita geneukana, baina agian indar gehiago eman behar geniokeena eta hain zuzen ari gara hizkuntza komunikazio gaitasunean naren garapenean. Metodologia didaktikoaren alorrean, ezta? Hori da. Orduan, hor bai, hasi ginen, hainbat akordio, hainbat proposamen lan egiten, eta hortik abiatuta ikasturte honetan bai gai horri indarra handia eman diogu. Horretarako noski, bueno, hizkuntza mintegietako laguntza ezinbestekoa izan da, eta talde eragiletxo bat, batzorde bat eratu da apur bat, ikasturtean zehar egin beharrekoa finkatzeko eta helburuak markatzeko. Horrela be, izan dugu be, beste ikastetxe baten laguntza, Uribe Kostakoa hain zuzen, eta beraiek, beraien esperientziarekin laguntza handia eman digute, eta horrela, irakaslegoaren klaustroan formazio saioak antolatu dira. Formazioa zertarako. Bi helburu izan dira, ez da? Lehenengo ikasleak motibatzea, ez da? Eta beharra sentitzea. Hau da, hizkuntz kompetentzia komunikatiboa lantzearen beharra. Gure helburua zen ikasle gaitxuak bilakatzea. Hau da, irakurmen ulermenean ikasle gaitxuak bilakatzea. Hori dela eta hasi ginen hizkuntza batzorde bat osatzen. Eta batzorde horretan daude hizkuntzetako irakasleak gehi fizika eta kimikako irakasleak. Egin genuen izan zen eskuartze didaktiko bat. Eta eskuartze didaktiko hori egin dugu maila guztietan eta irakasgai guztietan. Horretarako aurrera eraman dugun lan ildoa da trataera integrala. Erabili dugun metodologia izan da ikasleen arteko irakaskuntza. Hau da, gaitasun bereko ikasleen arteko irakaskuntza. Aurrera eramateko jarduerak irakasleok prestatu ditugu. Egunon, akizan izan moduan, etxean landu behar zenuten hirugarren testu. Egin duguna izan da ikasgelan gure jardunean integratu. Orduan orain bikoteka jarri zarete, ez da? Eta hirugarren testua landu duenak etxean tutore lanetan arituko da eta beste izango da tutoretzapekoa. Eta horretarako ikasleek rol ezberdinak izaten dituzte, bat izaten da tutorea eta beste izaten da tutoretzapekoa.
Eta tutorea da, esango genuke, irakaslea. Hau da, jarduera horren gidaria. Suposatzen da, bai, hirugarren ebaluazioan sartu zaretela, ezta? Eta horrela duko dugu testu hiru. Eta lau aldiz gelan irakurtzen dute, baina lehenago tutoreak etxean irakurret ekartzen du, lan dut ekartzen du. Zituzten doiko solairua eta kanpaia, baina amaitu bezain pronto dorra berriro okurtzen aziz. Etxean lan du duena da tutorea, eta egiten du testua irakurri. Dorrea iparraldera okertzen aziz. Zoru ez egon kor hartan iru metruko. Zerakonera, bigarrenean irakurtzen du tutoreak aurretik eta tutoretzapekoak atzetik. Bigarrenean irakurtzen du tutoreak aurretik eta tutoretzapekoak atzetik. Aldi berean, tutoretzapekoa pixka bat atzeragotik. Horrela, landu duenak, ematen duen entonazioa, hitzen ahoskera, bestea ja ezagutzen ari da. Azken txapari kanpaiak bilondak eta mailuan izan ditu dorrea berriro kertzen hasi zian izan oren agilupean Hirugarren irakurketa da, tutoretzapekoak irakurtzen du eta tutoreak zuzendu egiten du. Artak, hiru metroko zekunerako zementuak ez irailako nahiko, etxaren. Eta aldameneko ez datu egiten, azteko gerrek. Bai, hemen eskutxo bat jartzen dio, eta gaizki egiten duenean, ukitu egiten du. Eta ez baldin badu zuzentzen, tutoreak zuzendu egiten. Horre iparraldera okertzen hasi zen. Zoru ezagunko hartan hiru metroko sakonerako zimendua ez irelako nahikoa. Pizaren eta aldamenoko estatu irien. Eta azkeneko irakurketa da, laugarrena alegia, tutoretzapekoak irakurtzen duena, eta oso ondo irakurtzen. Sakonerako zimendua ez irelako nahikoa. Pizaren eta aldameneko estatu irien arteko berre kanpandorea irekitzeko. Proiektu honetan garrantzitsuena da irakurmenaren ulermena lantzen dala irakasgai guztietan, arlo guztietan. Honek suposatzen du, Heziberri 2020an esaten den bezala, deno garela hizkuntza irakasleak. Eta kompetentzia komunikatiboa, hau da, hizkuntza kompetentzia lantzearen ardura denona dela. Ikasleak kompetentzietan ebaluatzen ditugu. Kompetentzietan ebaluatzen ditugun neurrian, kompetentzia komunikatiboa ebaluatu egiten dugu, eta ez bakarrik disiplina baitako kompetentzian, baita ere oinarrizko zehar kompetentzietan, hitzezko komunikazioan eta ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia. Horrek esan nahi du, kompetentzietan oinarritutako irakaskuntza bat aurrera eramaten dugunez, kompetentzia komunikatiboa ebaluatu egiten dugunez, ikasgelan landu egin behar dela. Kompetentzia hori ikasgela barruan indartu. Mila, eta aurten horren inguruan zelan egin dugu? Bueno, ba, urten gauza asko egin dira, eta klaustroak lan asko egin du. Aurten hizkuntza batzordea eratu da, hori izen da guztiaren motorra, eta guztiok ekoiztu ditugu testuak, idatzizko testuak, idatzizkoaren ulermena garatzeko ikasleekin, irakasgai guztietatik. Bueno, eta horrek suposatu du, ba, ikastetxeko irakasle guztiok konstienteagoak izan garela eta konturatu garela hizkuntzako irakasleak ere barga dela. Eta horrek urterako zer erronka? Hombre,
Hombre, nik uste dute urte betean ez dala dana iken, hau hasiera baino ez da izan, eta hortik jarraitzea da gure erronka, eta horrez gain be, beste esparru batzuk ere lantzia, klaustro mailan. Hizkuntza komunikazio gaitasun hori ikasle garatu dezaten, baita ere entzumenaren ulermena eta ahozkotasuna ere hor ditugu erronka moduan lanean aritzeko. Eta proiektu honek eraman gaitu baita ere irakurketa plana egitera. Hori da. Eta irakurketa planean orain ez dugu bakarrikan irakurri ikasteko, baizik eta landuko, baita ere ikasi irakurtzeko eta irakur zaletasuna. Hori da. Ikasleengan zaletasun hori sortzea be uste dugu oso garrantzitsua dela. Ez bakarrik ikasteko, baizik eta gozatzeko eta eta ja pentsauta ditugu ze jarduera aurrera eraman, ja proposatzen ari gara, ez da. Hori da. Ardoan hortan, urrengo ikasturterako plana zehazten eta ildoak markatzen. Pentsa dezakegu proiektu hau ez dela izugarrizko proiektua, baina ikastetxe honentzat izugarrizko proiektua izan da. Proiektu handia izan da. Bai, nik esango nuke proiektu honen bitartez klaustrokideen arteko elkarlan oso polita izan dela. Bai, minte guztiak implikatuak izan dira eta nik uste dut ikastetxearen datzat gauza oso bateragarria izan da.